Gaurko berriako etxeko leiotik atalean, AKABeko kideekin izan gara, askatasun kolektiborako abokatuen sarea da AKAB, eta bertan, ba, imalegelari, abokatu, zuzenbide ikasle eta bestelako aholkulari juridikoak elkartzen dira. Oroar, herri mugimenduarekin egiten dute lan, baina orain, konfinamendu garaian konturatu ziren, beharrezkoa zala lan horren fokua egotea injustu, ba, orain gertatzen ari diren eskubide urraketetan, izan isunak, izan etxe kaleratzeak, izan erteak esate baterako, eta horregatik bildu gara Garbine Gomezekin, Andu Mendiarekin, Ainhoa Altzagurenekin eta Aratze Estonbarekin, haiek azalduko baitigute ba, zer lan egiten ari diran egunotan. Bizi, mila esker gurekin izateagatik, eta batez ere, bueno, horixe galdetuko dizuet, zertan ari da orain abokatu taldea, sortu dituzue kanal batzuk informazioa trukatzeko herritarrekin, ba, konfinamendu garaian suertatu diren egoera berrietara nolabait emateko aholku juridikoa ere bai, herritarren eskuzteko, eta horixe uste dut hori izango dela lehenbiziko galdera. Lehenagotik ere ari zerate herri mugimenduetako abokatu gisa eta aholkulari gisa lanean, baina orain koronavirusaren auziarekin bueno, erabaki duzu besteak beste fokoa hor jartzea, eta tartean gertatzen ari diren giza eskubideen urraketak lantzea. Nola sortu da behar hau, edo nola enfokatu duzu bezakit egiten duzuen lana gaur egungo egoerara? Herritarretxiak, pixkal jarrun antirepresibo horretan bizi izan zen egoera horretara. Hor sortu zen hasia denborarekin ekarri zuena, eta bueno, arrez gero, hainbat interbentzio izan ditugu, bai hitzaldietan, formakuntzak ematen, eta gero ere, okupazioetan, gaztetxeak, arlor antirrepresiboan, eta abar, ez. Orduan, egia da, gure eguneroko lana, abokatu gisa, bestelakoak ere, baldin badaude ere, gure eguneroko lanean, horrelako gaiak ere lantzen ditugula, orduan, egia da, agian momentu honetan, azaleratu dugula, bere baitan, baina sarea ez da eten, ez da iniz dertu, harreman horrek jarraitzen duelako, ez. Eta gainera, inkorporazio berriekin, eta, bueno, pixka bat, eskala txikia, baina horretan. Orduan, karo, naturaltasunak abiatu zen, ez, dagoen komunikazio normal horretatik esan zen, bueno, argi dagoena da, egoera honek, gainera, reflexioa hori izan zen. Hau da, larrialdi egoera bat da, karrerako lehenengo urtean ikasten den gauza bat, eta ikasten duzuna gainera, azterketa gainditzeko, inoiz ez delako hori gertatuko. Pagertatu da, eta gainera, karreran, ez da guztia, baina nik behintzat, ikasi nuen moduan, zapa, larrialdi egoera, eskubide murrizketa izugarria, honek suposatzen duena, oinarrizko eskubideak, inoiz baino gehiago, zaindu behar den egoera bat da, zuzenbidearen ikuspegitik, eta nik uste dut, alarma horrek saltatu zigula guztioi, eta hori izan zen, bueno, bagian, orain da momentua, pauso hau berriro emateko, eta jendeari, helduleku bat eskaintzeko, ze bai, hasierako mezuan esaten genuena, ez? Jendea hasieran oso galduta zegoen, ez jakintasun handia dagoelako horrelako egoera baten inguruan, eta helduleku txiki bat, ze gu ere, karo, gu testu liburetan agertzen denaz gain, ez dakigu gehiago, baino helduleku txiki hori eman genezakeen, behintzat teorikoki ulertzen genuelako ze gerta zitekeen eta agian ohituago gaudelako, eta horregatik izan zen hortik abiatuta. Zuke aipatu duzu Aratz, pixkat ez jakintasuna izan da, bueno, ja hilabete daramagu, baina bai, ezakite, lege arloari dagokionez, edo honek suposatzen zuenari dagokionez, alako ez jakintasun bat, eta herritarren aldetik, ba, hainbat galdera, ez? Tartean zuek, txosten batzuk kaleratzen juntzeate hilabete honetan, herritarren galde erantzunekin. Beraz, horrek esan nahi du nolabait, ez zinegon bat zegoela herritarren handetik, ez? Zein behar ditu jendeak eta nola erantzuten diezue behar hori eizuek? Ba, guk telefonoz eta mailez erantzuten ditugu kontsultak, eta, ba, bueno, gai motak, oza, ez berdinak izan dira, gai haunitz egon dira, adibidez egon dira alokairuen inguruko kontsultak, bidaien ingurukoak, zirkulazio
mugaketen ingurukoa, baina nagusiki egon dira bi bloke, lana eta isunak. Lana dilotua, pues egon dira telelanaren inguruko kontsultak, erteak, haunitz ere, ba, babes ekipamenduen ingurukoak, eta gero isunei lotuta, hasieran egon ziren kontsultak ziren poliziak ezarritako salaketei lotuta, ba, zer egin zezaketen. Eta azken bi aste hauetan egon diren kontsulta gehienak dire, ba, salaketa hoiei lotuta hasi direla isunak haietzen pertsonei, eta ba, isun hoien aurrean zer egin. Eta azken egun hauetan, ba, adibidez Bilbon, San Franciscon gertatutako egoera tamalgarriari lotuta. Hoixe galdetu behar nizuen ere, ez? Bueno, San Francisco auzoan gertatutakoa, hori bideoz erakutsi dutenei isuna iritsi zaie ere. Bai, prozedura administratibak eta penalak ireki dira, eta bueno, ari gara aztertzen, ba, nola bideratzen alditugun alik eta modu egokienean etxetik ere. Bai, ze, hori da ere beste galderetako bat, esan dezu telefonoz eta emailez erantzuten dituzuela galdera horiek edo kezka horiek, baina nola antolatzen zerate zuek, taldea nola antolatzen da, egunean eguneko eskaerei aurre egiteko? Bai, oza bez, hainak esan duen modan pixkat, ditugu hori, ba, bi alor lan egiteko bi jardun diela, asistentzia ematea, eta bestalde, bari, ba, pixkat formakuntza edo herritaren alduntze, ez? Oran, asistentzia hori bermatzeko, esan bezala, ba, daukagu telefono bat, telefono bana ego Euskal Herriko herrialde bakoitzeko, eta horrela, zehatzen gara, ba, lortzen hola baiteko kontaktu hurbil bat herritarekin. Eta gero bestalde, ba, korreo bat irekita daukaguna sareetan, eta ba, lana da nahiko simplea, bez daukagu abokatu sare bat gara, hortaz pues, antolatzen gara, ba, lana kudeatzeko abokatu desberdinen artean, eta guteko erantzuten, ba, jendaien zalantzak aliketan modu zuzenean, hori gure lehentasuna. Eta ondoren, ba, igual alde formakuntza aldetik edo herritarren ba, alduntze horren lortzeko bidean, ba, baukagu Telegram kanal bat, ba, bertan segatzen gara ba, zabaltzen gure gidak, gure kontsulta irizpideak eta ba, jendeak ere hartzeko pixkat erraminta horiek, osarrotzak zezkigun erraminta horiek, zuzen bidezkoak, ba, haiek jardun egunerokoan ere laguntzeko. Eta, bueno, hortan gabitz. Eta hortan zabiltzate, lana biderkatu zaizue, ala antzeko segitzen duzue, edo? Bueno, hor, esan behar da, lana biderkatu jakina, beste lan mota bat, ze, bueno, gu akabeko kidea gara, eta sare horretan gaude, baino bakoitzak lan egiten du bere bulegoan. Orduan igual, bueno, bulegoko lana, hilabete bat, pues, daramagunez ja etxean, bulegoko lana eginda, eta biderkatu da akabeko sare bezala lan hori biderkatu da, ze deiak izan dira, dei pila bat, kontsulta pila bat, kontsultak momentuan argitu ditzakezu eta beste batzuk ba, denbora gehiago eman behar direla, hainbat dekretu atera dira, aztertu, eta bueno, ba, aratzek esan duen bezala txostenak kaleratu, eta bueno, mail pila bat erantzuten. Momentu honetan ere, ba, ingarrantzia eman saio, ze bueno, berez, epaitegiak itxita daude, gauza batzuk ezik, ba, guardiazko epaitegiak edo violentziarenak, aurreko gunean nik guardia uki nuen eta horrelakoak bai jarraitzen dutela irekita, eta plazoak edo epeak eten egin dira, egoera honen nola esaten da sortzen direla hainbat izuna, hoiek ez dira etetzen. Orduan bai ikusi dugula defentsa eskubidearen eskubide horretan urraketa handi bat, eta bueno, ba aratzek gero igual esplikatuko du hobeto, ni baino hobeto, demanda bat tarteratu dugu horren kontra egiteko, eta bueno, saiatzen ari gara aber bide bat irekitzen epaitegietan prozedura hoiek eten egiteko, ba, egoera hau bukatu arte.
hori bai, biderkatu esan dezakegu bai lana, beste mota bat egiten dugu ohituta ez gauden bezala, ba, meiak eta deiak eta baino bai, pila bat, jendea, nabaritzen zaio jendea agobiatuta dagoela, kezkatuta dagoela, arlo, lan arloan, bueno, ba, ikusten ari dugula egoera oso larriak, eta... Horixe, lana biderkatu zaizue, batzuk ikasleak, beste batzuk abokatu izatear, beste batzuk legelariak, baina, tira, zuen lan enplegua ere badukazue beste leku batean, baina akaben baliabideak zein dira edo nola egiten duzue lan, batez ere orain etxetik ari zerate, pentsatzen dut ere behar gehien duen jendea atenditzen ari zeratela, ze baliabide dituzue edo ezakite baduzuen erresistentzia kutxarik edo... Ez dago erresistentzia kutxarik, eta bueno, baiak zorionez, akabeko kide guztiak, bulegoko kide guztiak, filosofia berdina daukagu, bai gutxi horabera militantziarekiko, baita diruarekiko, ez gara bakarriko, akaben ez gaude bakarrik abokatuak, bai ere gara militanteak, orduan, ba, momentu honetan, daukagu gure hornidura, ba, bakoitzak bere bulegoan, ez? Estamos tirando de los ingresos del despacho de cada uno y cada una. Gerora, ba, orain gu, daramaguia urteak lanean, eta lan egiten dugu herri mugimenduarekin, hainbat jendearekin, eta beti kontutan hartu dugu haien baliabideak, haien egoera ekonomikoa, eta bueno, berriz diot, militanteak gara, orduan honorarioak ere horren arabera moldatzen dugu. Hau da, askotan, egin dugula renuntzia bat, honorarioena, edo honorarioa jeitsi, pertsonaren egoera ekonomikoaren arabera, edo etorkinekin, emakume maltratatuekin, horrelako egoerak kontutan hartzen ditugula, eta beste aldetik jakina daukagu gure aurre egiteko horrelako prozedurak, daukagu gure honorario propioak. Ez gara elkargokoak jarraitzen, bai, ba, kontutan hartzen degula, gainera egoera honen ondorioz, ba, aterako direla hainbat egoera elarria, estutua, eta horrelakoak kontutan hartzen ditu. Bia, ari hortatik tiraka, gustatuko litzaidake India, analisi pila bat egoerari buruz, osasun krisi bezala lertu zenak, bueno, bestelako ondorio batzuk eduki ditu, larrialdi egoera dekretatuta dago, ezakite, herritarrok gutxi gora bera uler dezakegun honek ze suposatzen duen, eta ezakite azaldu dezakezuen, zein dan, salbuespen egoerari honi buruz, zeiten dezuen, analisia. Ez dakite, gu bulegoan beti esategu zentzorretan ez gerala bat ere abokatu honak, ez geralako bat ere baikorrak. Jendeari ez diogu esaten ondo aterako gerala, eta momentu honetan kezkaz ikusten duguna da, badagoela autoritarismorako joera bat eta kultura autoritario bat ezartzen ari dela, osasunaren izenean eta osasunaren inguruko beldurrak auspotuta, ez da? Orduan bai egia da, poliziak eta jarrera militaristek izugarrizko garrantzia hartzen ari direla, eta horrek bere posoa utziko du. Zergatik, hau osasun krisi bat bezala ezin delako ulertu, hau da, bai, osasun krisi bat da, tartean badagoelako gaixotasun bat, baina horratzean azkenean dago sistema kapitalistaren ezintasuna, ez. Baina... hain justu ere horregatik, eta etorriko diren tentsio guzti horiek beheratuta, esan dezakeguna da, ez gerala bat ere baikorrak. Ez gerala bat ere baikorrak, joerak izango direlako oso estatu latrikoak, estatuarentzako joera edo estatuak bere zentralidadea handia hartuko duelako, eta ez bakarrik territorialki, politikoki edo bueno, delegazionismo horren areagotzea egongo dela uste dugu, gehi politika oso arriskutsuak etortzeko aukera. Eta esategunean hori fasismoa zara. Bai, eta agian ezakit ondorioien lehen zantzuak
ikusgai izan daitezke edo zuen txostenetan ere hala azaldu da herritarren ezin egon horrekin edo galdera hoiekin, ez? Alokairuarekin arazoak, lankaleratze bidegabeak, poliziaren isunak, aipatu ez duen bezala iristen ari dira notifikazio horiek, legedi ikuspegi batetik, eta, bueno, zuen ustez, badakita azken egunetan egiten ari naizela galdera hau, ez? Honek ze poso utziko du, igual pixkat asmakerietan aritzea litzateke, baina ezakite, badaude zantzu batzuk ikusteko ea diez, eskubideak are gehiago urratu daitezken testu inguru berri bat hasiko ote den. Niretako da pixkat, atatzek esan duen hildori jarraituz, ez? Sabez, irekiden fase berria, alarma egoraren gatik eta koiuntura berria guztia ez dela hasi konfinamenduan bakarrik eta ez amaituko konfinamenduan baitzean. Hau da, koiuntura honek egin duena da azaleratu eta askoz nabarmenago egin berez ja sistema kapitalistak eta estrukturalki ditugun arazoak sakondu ez eta kontasun horiek azaleratu. Hortaz, gu ikusten duguna da, egia dela, alarma egoragoa maitzen denean, eskubide batzuk berreskuratuko ditugula, posan badago mugimendu askatasuna, adibidez, oinarrizko eskubide horiek, baina aldi berean, ja ukaezina eta agente ekonomiko guztiek ados daude krisi ekonomiko oso sakon badatorrela, baina kontrolatzeko da krisi ekonomiko guzti hori shock kolektibo egoera batetik etorritako testinguru batean emango dela, eta hortaz ikusten dugu badaudela joera batzuk, kapitalaren joera, eta estrukturalki jada oitutagoen joera horiek sakonduko direla, eta hortaz gure apostua edo gukitun dugun deia herritarroi da soilik herritarron antolakuntza batek, eta herritarron interesen aldeko dinamikak, aka bortan kokatzen dugu adibidez, emango digutela kontrabotero hori praktikan jartzeko aukera, zen ikusten denez, hori koiuntura honek, ez da, koiuntura hau ez da maituko konfinamendua maitzen unea. Eta beraz, eta huia azken galdera bezala, zuek orain erantzuten ari zerate momentuko beharrei, baina etorri daitekeen ari, bueno, ari zerate ere, lege ikuspegi batetik nola heldu edo aztertzen, ez da? Bai, gainera, bueno, justu batzu izan genuen nik uste dut bilera potoloena orain arte, rollo esklusiba, baina bai, nik uste dut bai gogorrekin gaudela, bestelako ikuspegi bat garatzeko eta uste dut guk ere gure garbik esan duen bezala militantea gera, baina gure abokatutzaren perspektibatik ere pixka bat gehiago sakondu nahi dugula, injustu ere, herria, gure jakintza herriaren esanetara jartzearen ideia horretan, ez? Handuko sondo azaldu duen bezala. Eta uste dut, jendeak beharko duen tresna bat izango dela. Hemendik gutxira, hainbat irakurketa kaleratuko ditugu, ikuspegi horretatik, gure lan juridikoa egiteaz gain, uste dugulako ere, abokatu bezala, ez? Legeen inguruko irakurketak egitea dagokigula, gure aportazio txiki hori egiteko behintzat. Mila esker, bakite lanez lepo zaudetela, eskerrek asko imeio hien tartean gure ere irakurtzeagatik, erantzuteagatik, eta plazer bat zue gurekin edukitza. Eskerrek asko. Mila esker. Agur.